Hogeigarren mendearekin batera, erronka berriak piztu ziren Amerika Latina. Hamabosgarren mendean, lehen Europarrak agertu zirenetik eta Kubak independentzia lortu arte, Amerikak deiturikoa osatzen zuten herriek kontinente zaharraren mesede estrategikoetara eta ustiak eta ekonomikora betirako kondenatuak ziruditen. Deskolonizazio prozesuek ordea, bide alternatibo baten ametsa ekarri zuten. Subiranotasun nazionalaren lorpenak, Europako monarkia eta errepublika usteletatik askatzearekin batera, herriei euren nortasuna eta etorkizuna garatzeko aukera ezin hobea ireki zien. Baina historia behin eta berriro errepikatzen da. Kolonizazioa, herrialdeen inposaketa militar eta politikoa medio, baliabideak ustiatzera bideratua zegoen. Hala ere, sistema zaharkitu honek nazio zapalduen askatasun grina ospotzen zuen. Bertako burgesia, bigarren mailako hiritar izatetik klase dominante bihurtzera igaro zen, egitura berri baten beharra aurreikuste zuen imperialismoak. Burgesia krioioak, atzerriko transnazionalen eta gobernuen botereen arteko oreka izateko formula berri bat asmatu zuen, neokolonialismoa. Sistema honek, nazio zapalduen egitura politiko, ekonomiko eta territoriala mantentzen zuen sasi subiranotasunaren bidez. Egoera berri honek, kapitalismo eta imperialismo basatienaren edapena bermatu zuen, eta ezkerreko mugimenduen agenda politikoa eta norabidea finkatu. Kubako historia garaikidea dugu prozesu honen erakusle argienetako bat. 1888ko independentziaren ostean, Espainiar kolonialismoak porrot egin zuen. Irlako oligarkia autoktonoa ordea, botere hegemonikoarekin lerrokatu zen neuren privilegioak mantentzeko. Amerikar Estatu Batuei nazio politikan parte hartze zabala emanez. 20. mendearen lehen erdialdean, jada neometropoliaren influentzia oso indartsua zen. Estatu Batuek euren biztanleentzako paradisu bilakatu zuten Kuba. Negozioak egiteko leku aparta zen enpresari gringoentzat eta ekonomia nazionalaren parte hartze estua inposatu zuten euren mesedetara. Batistaren diktadura gainera, oposizio oro bortizke akabatzen zuen boterera heltzen lagundu zioten lobien mesedetan. Testu inguru honetan eman zen iraultza, Uztailaren 26ko altxamenduaren bitartez eta hiru urteko gerraren ostean. Movimiento 26 de Julio izenekoa nazio kontzientziatik klase kontzientzia izatera igaro zen. Benetako iraultza, soziala eta nazionala, sozialismotik soilik bermatu zezakeelakoan. Kubako iraultzak inflexio puntu bat ezarri zuen Amerika Latinako egoera politikoan. Ezkerreko mugimenduek oroar, erraz ulertu zuten nazio askapenerako prozesuak bide sozialistatik soilik mermatu zitezkela. Horrela, 60, 70 eta 80ko hamarkadetako Europar ezker iraultzaileek sistema antzekoa garatu zuten. Abanguardiako alderdien gidaritzapean, talde armatuek multinazionalen txontxongio ziren gobernu burgesen aurka borrokatzen zuten estatu sozialista lortze bidean. Nikaragua, El Salvador, Bolivia, Peru, Kolombia ditugu horren adibide. Che Guevararen fokismo izeneko teoria iraultzailea aplikatzen hasi ziren nekazalguneetan, klase zapalduaren kontzientzia sortuz eta iraultzarako baldintzak sortuz. Gaur egun, oraindik ere horretan dihardute. Iraultza borroka armatuaren bitartez garatu zuten batzuk. Beste batzuk, Txile kasu, bide instituzionaleri ekin zioten. 1960ko hamarkadaren hasieran, Salvador Allenderen gobernuak Fronte Popularraren antzeko koalizio ezkertiarra gidatu zuen Txileko exekutibora. Aldaketa sistema parlamentarista bitartez ezarri zuen, korte sozialista eta progresistak zituen neurriak hartuz. Allenderen gobernua estatu kolpez ezabatu zuten. Bere politika sozialak goi mailako enpresari nazionalen zein atzerritarren interesen kontra zihoaztelako. Hortik aurrera ere, mugimendu marxista eta ezkertiarren aurka teknika bera erabili izan zen. Argentina, 1973-1980. Paraguai, 1974-1989. Uruguai, 1973-1984. Nikaragua, 1976-1979. Dominikar Errepublika, 1980-1981. Bolivia, 1971-1978. Urteetan zehar, talde opositore gehienak klandestinitatera pasa behar izan ziren, esker mugimendua ahalduz.
Etxaiaren estrategia ezagututa, 21. mendean Hego Amerikako zenbait herrialdek Txileko apustua berpiztu zuten. Venezuelan, Hugo Chávezek esker koalizio baten bitartez hauteskundeak irabazi zituen 1989an. Etxaiak estatu kolpeekin eta mass mediak erabiliz manipulazioarekin erantzun zuen. Hala ere, oraingo honetan esker mugimenduak muga gainditu ditu eta Bolivia, Nicaragua, El Salvador, Ecuador, Venezuelaren antzeko bidea garatzen ari dira. Hugo Chávezek izendatutako 21. mendeko sozialismoak eta Alba bezalako itun panamerikanoak dira egun Amerika Latinako eskerraren agendaren gako nagusiak. Baina, jakingo aldute demokrazia burgesetik herri boterea benetan artikulatzen? Ala Europako sozialdemokraten antzera kapitalismoak asimilatuko ditu. Espero dezagun oraingoan historia ez errepikatzea.